Garazi. Beñat. Eta inize gara, eta bideo honetan bizi zailtasuntsuago bat edukitzeko gauzak azalduko dizuegu. Goazen astera! Lehenengo osasunan eragiten duten 6 faktoreak azalduko dizuegu. Elikadura. Higienea. Edeno. Aisialdia. Postura. Emozioak. Elikadura. Osasuntsu jan behar da gaixotasunak ez edukitzeko, energia izateko, hazten laguntzen digu eta gure organismoa sondatzeko. Komeni diren gauza jatea hauek dira. Frutak, barazkiak, fruta lehorrak, txokolate beltza, haragia eta abar. Higienea. Gorputzak garrun mantentzeko eskuak garbitu, dutxatu, arropak aldatu eta abar egin behar dira. Atsedena. Komeni da beratzi ordu baino gehiago lo egitea. Eta horizontalean. 10 urtean behin koltxoi aldatu behar da. Amets gaiztoak edukitzen badituzu, lo txarto egingo duzu. Aisialdia. Denetareko jarduerak egin behar dira eta noizan behin biltzea komeni da. Kirolik egiten ez baduzu estres arazoak, emozio arazoak, pisu arazoak eta horrelako gauzak edukiko dituzu. Postura. Motxila, pixu gehiegi eramatea ez da komeni bizkarrean mina hartu dezakezulako eta areketak egitea ez badituzu minak, lezioak izan alditu. Emozioak. Emozioak osasunean eragiten dut. Emozio positiboak ezinbestekoak dira bizitzan bat edukitzeko. Ondo sentitzen bazara, pozik eta alai egongo zara. Eta txarto goten bazara, asarre eta trist. Hau izan da dana, espero zerbait ikasi izana. Aurr!